Vale, caperoa. ¿Listo? Garen ikan bera, naizta hain zaila jarri diguten horrela. Haiek musikarekin segi dezatela, gu hemen egongo gara sekta bat bezala. Tra-la-la-la-la-la-la, sekta bat bezala. Arrazoia daukazu benetan gainera, hemen izango dugu halako aukera. Esan dezun bezala gu sekta bat gera, ta behin sartutakoan ezin da atera. Ezin da atera. Zuretzat langintza bat badaukat gordia, bertsolai gisa naizta zaren dotoria. Atia istentzera oraindik obia, gaurkoan jarri zaizu jornada doblia. Jornada doblia. Berriz ere arrazoi pentsatu ezkero, hau pasa behar zunik enuen espero. Gaur soldata behar dut nik doblia edo, batetik bertsolari bestetik portero. Larai, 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 bestetik portero. Izan denerako
zerazu. Horixe demostratzen luzaro damazu. Izan ere portero gisara zauzkazu. Kontratua ez dakit planta badaukazu. Planta badaukazu. Planta edo ez planta, ez dira nahikoak. Arreta jarri zazu, nun dauden gakoak. Bota behar ditugu pertso itxurazkoak, beti ez dira etortzen telebistakoak. Ikusten dut grabatzen dabilela grinez. Hortan oso artista bazara zu zinez. Hauen presupuestuak duen eraginez, honek izan behar du lasesta gutxinez. Laralai, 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 lasesta gutxinez. Ba, kamarak ez dauka alako tamaina. Horrek grabatzen aldukuk merezi aina. Fama haundia dugu ez inorren gaina, guarizkunen gera liza sota egaina. Larai, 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 liza sota egaina. Nik Armaniak edan, zuk purua erre. Zuk txistia egintan nik ondoren pare. Egaina eta lizaso gara aurrez aurre. Eta gure etxean ez gara ezerre. Tralai, laralai, laralai, ez gara ezerre. Zuriko mutilori nabil begiratzen. Zergatik ez dakigu baina ida aspertzen. Gora begira dago eta ez entzuten, hobeto pasatzen du patuak lumatzen. Larai, laralai, laralai, patuak lumatzen. Zuk lagun bat baduzu, ez dena etxai txarra. Jokinek zeukan dena, kontatu beharra. Ahatiak lumatzen, etzera kaskarra. Toi omen da lumatzen dakizun bakarra. Tralai, laralai, laralai, dakizun bakarra. Beraz ez daki asko eta zenbat traba. Mutila ibiltzen da ona eta ara. Bere errua ez da ander behar bada. Lumatzen ona baino aiztari txarra da. Larai, laralai, laralai, aiztari txarra da. Zurekin jarri dugu hemen nahiko auzi, baina ez dizu egin zuri nahiko grazi. Begira zazu jokin malko eta guzi, izahuak ez altzun horire merezi. Tralai, laralai, laralai, horire merezi. Ta orain pixkat egin dezagun puntu
hasten asita ez dulka. Baina hasi ez gero behar buka. Gu gogotsu gaudela zertarako buka. Ate puta hoi ere itxiko balute. Hemen errespetua oso gutxi dute. Arkaiz kanpoko atetik itxi behartzen nuke. Behingoagatik ander kaso egin digute. Taberna gelditu da erabat itxita. Horrek malaletxetik ez dauka gutxita. Ze grazietxeko Andria hola ikusita. Ez dio behintzat jarri aurpegi polita. Arkaitzako jonatu eta ni ere bai. Horrela sehitzeri guk ez genuke nahi. Atia ireki arte ez nengoen lasai. Baina bukatu baiet zintzo eta alai. Ikusi aldituzu txokuan daudenak. Oiek izango dira herriko ukerrenak. Esan didate dira mutil zarrak denak. Postiaren atzian gorde oi direnak. Ola ez duzue ez inoiz ligatuko. Eta guk ez diegu hori barkatuko. Hobe duzue barra utzi eta punto. Zerbeza duten eskagu era lekuko. Musu gorritu dira biru kainakin. Hoi betiola daudela behartzen nuke jakin. Peloteruak dira alkatiarekin. Bastandarra beti da kolore horrekin. Hoi kolore gorria dute berezkua. Eta odola dute purita freskua. Ez dezatela esan behintzat ez eskua. Alkatia daukate ondo babestua. Uste dut abilela sobriak banatzen. Nik ere bat hementxe ez aldut eskatzen. Beretzat ez omen du bat bera ere hartzen. Ola dela esatera nien aiz ausartzen. Normalki banatzailek beretzakore bai. Baina nahikoa badu ez du gehiago nahi. Ni horretan usteko enitzake bagai. Bere ondokoa dago propina horren zai. Horrek diru gutxitxo daukata kartilan. Bai gugutxilokine maiz ibili ginean. Argatikan jartzen da taberna iskinan. Hor aurkitu omen zuten gizon hau aintzinan. Ez omen da mugitu aspaldi hortikan. Eta horregongo da ziur oraindikan. Zerbeza edaten du horre gogotikan. Ta zer egiten duen ez dit inportikan. Baina joan biharko da beste nonbaitera. Anatzian zein dagon ohartu altzera. Selekzioko hori bisila gainera. Oiat ailegatzen alda 18 urtera. Sartzen utzi altzaio aurrei tabernatan. Hau nahiko zarra dugu gainera benetan.
Dun gazte itxuragin ezaritu latan. Parranda egiten zen punki garaietan. Lapoia eta zikatrit edo eskorbuto. Ola esan ezkero ez ditut aztuko. Honek nahi zuena zan mozkortuta punto. Ordun ez da gaur ere ez du ligatuko. Ikusten dut hau ere gaztien artian. Gazte sentituko da hola bitartian. Ez dut uste izango duenik altian. Hola segi ezazu aldezun artian. Eta hartuko aldegu trago bat edo zer. Hori esan duzu eta etzabiltza oker. Ondo kantatzen dugu alkolari esker. Lasai hemengo denak ez dugu nahi ezer. Tragorik edateko gogorik ez dugu. Baina lata guzti nekatu garagu. Bueno, azken bertsoak guk hause ditugu. Taurrengo tabernan jarraituko dugu.